Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide Susperregi eta Mane Xelgetakin. Bueno, ongi etorri gure beste saio bateak, gaurkoan ikusten zuten bezala gurekin dakagu Maider Zabalegi musikaria, Laitz eta Maider ezagutuko zute askok, gaur Maider dakagu. Bueno, lehenengo eskatuko izugu aurkezteko, norbait baldin badoainik ezagutzen ez dizuna, aurkezteko pixkat, alpargatak, bueno. Bueno, Maider naiz, Zabalegi, Oiartzuarra, petopetua, beti dandikan, oso gaztetatikan alaitzekin batea musikan munduan pixka bat hor sartu ginen, eta hori, gaur egun irakaskuntzara dedikatzen naiz, bete bezala, urte askotan lan hain dut DBH-en, baino HH-en ere, ibilitakoa naz, eta gaur egun, bueno, musikan munduan banabil, baino ja pixka bat esango nuke benetan hobi bezala, bai. Hola, deskribatuko nuke, bai. Bueno, esantzu pixkat musikan zabiltzala jobi bezala, gure galderetako da, zertan zabiltzan gaur egun? Bai. Jo, egia da, 40 urte inguru nintxula hola, bakarka proiektu batean hasi nintzen, baina, bueno, pixka bat itzuli nintzenean mundu honta, harrituta gelditu nintzen, bueno, gehien bat, aurreapen komilen artean guzti hauekin ez, Instagram, Facebook, esateria, teni beti Facebook, eta gauza guzti hauek, bueno, pixka kontuatu nintzen, oso lekuz kanpo bezala nengola, ez? Eta azken finean, benetan gaur egun horrego nahi badezu edo pixka bat, pixkat iten dezun hori zabaldu, hor nahi eta ez egon beharra dezula, bestela oso zaila dela jendearen gana iristia. Orduan, bueno, 40 urtetan proiektu batekin hasi nintzen, pixka bat netzat izan zen, errealitateakin topoitia eta esatia, hau ez da ni garai batean urrundu nintzenean gelditu nintzen lekua. Urte gutxitan honekin du, aurreak asaten dudanin, nire ustez gauza askotan atzeak gara ere, baina, bueno. Eta orduan pixka bat, etapa hori itxinun, eta gero, duela urte bat ola alaitzekin pixkat, hasi zaizkigola gauza ezberdinak ateratzen, eta egia da, gaudela momentu batean, nagola momentu batin, aigeanak iten gauza txikia hundiak, baina hartzaitugu aitzaki bezala, bilek elkartu, ardotxo bat hartu patata batzukin, gozatu, elkarren konpainiaz, tertuli politiak euki, pixka bat hortikan. Orduan, nik uste dut aigela guztartzen, benetan gustatzen zaizkigun gauzak itia, dianak kuku batzuk, eta gozatzen benetan, iten dugun horrekin. Ez izatea zerbait, iten dugula eta energipia suposatuko diguna. Hau da, iten dugun hori esatea, ze ondo pasadugun gaur ere. Leheno igual pentsatze dute oen dela urte batzuk igual aizineztenean kantak ateratzen da, zuek elkarrekin aizineztenean musika mundu hortan ezberdina zela sentsazioare bai, ez? Nik uste dut, naizta disfrutatu edo azkenian igual jendia zuen abestian zaidola eta jakitiak ezberdina dela. Nik uste dut, gu hasi ginenean izan zen erabat natural, osea, atera genuen maketa bat, ez genuen inola zer espero zertan bilakatuko zan, oi. Orduan, egia da, urte askotan bilek oso natural funtzionatu gendula, naiz eta diskak atera, eta, baina, niko iminon gehiago izan zen igual, momentu bat iristen dela, horren beste kontzertu, horren beste publikoan, nik egia da esan nula, honeaino iritsinaz. Eski estenatokira igotzen nintzen, ezakit, etxean sukaldatzen nengo nintzen bezala. Zirrara oitaia esango nuke pixkat tapatu bezala intzala. Eta lehenengo momentutik izan zenuten arrakasta hoi edo zen, pixkat bai trekitisa mundua
izan da oso maskulinua, oroar, eta bapatian bi neska gazte trekitixakin gauza berriak probatzen, jendiak ondo hartu zuen, zuekoi nola ikusi zenuten edo? Bueno, a ber, egia da, ordurako ja, bueno, eta garai batean ere, hor daude Maurizia eta baino, hola, estenatokitan, pues maixa eta zebiltzan hor, neskak ere ja, bueno, zebiltzan ere, eta guria, pues eske oso natural juntzan dana, hau da, jotzen hasi ginen, maketa bat grabatu gendun, konturatzeako, nik ez dut inoiz aztuko, lehenengo diska grabatu genunin, hasiera batean maketa bat itxeagindua zen. Eta gogoan dut, alaiztabiek autobusa ego, eta entzun genunean gure kanta irratian, izan zan, ai ama, kriston, bai, eta amaixkarren gogoan dut, sartuta entzun genunean, txampon baten truke, bile komunea junginela, gorri, eta orduan, prozesu oso natural izan zan, justu diskate gendunean, irratian jartzen hasi zian, akortzen orduan Euskadi Gaztea, gu latzenekin gindua zen Madridea, festimadea jotzea, eta karo irratian, pues, lehenengo ez dakizer, listan, eta esaten, zer dau? Bueno, oso polit, gu beti izaten, gu nahi dugu jo. Gu nahi dugu erromeriz plazaz plaza ibili, eta eskatu bagenion eskatu unibertsua, eman zigun hola flash. Nik uste gaina oso lan naintzen utela zuen abestiak eta oso ondo sartu diela. Ze badaude abestiak, askotan entzun, eta ja, nekatu itentzeana, oain da, jutentzea erromeri bat, eta alare, kantatu itentzu kriston gogoakin, eta poza ematen dizu. Badaude abestiak oiezena pasatzen, eta oain demua pasadela, pues... Ja, joi, egia da, alaiztabiek askotan zaten dugu, eta eskertzen dugu, zaten dugu, urteak pasadia, urte pila gaina, eske lengo baten hitzaiten da, 30 urte. Zaten, wow! Eta egia da, kantuak jarraitzia, alaitzek ilobak ditu, semia ere, nire semiak askotan argazkia bialtzea izkit, bitu ama, zuen jarraitzaileak edo zuen kantua, eta da, zateot, ai ama, da hori bat, bai. Negotzena, ezagit, zukin neon, izal erromeriak jozunean plazan, eta bilek igozineten. Bai, niba neon. Momentazo izan zen, oi. Plazala ikustia. Ja, eta guretzat, ikustia jendeak kantuak abeste itxula, gogoratze itxula. Bueno, zaten dugu, urte batzutan ingendun hori, gaur egun handikan, fruituak emateitu, eta proiektu berriak sortzen zaizkigu guzti horregatik, eta nik azkenin, eske oso eskertuan nago jendiai, azkenin jendiaren gati gaudelako guk gaur egun oraindik gauden leku hortan ere, ez? Gaur adibidez hemen, zatet, eske opari bada, eta sorte bat. Bion, gure bai nik uste bai gu hemen gaudelare bai zati batean zueke bai bere garaian oiden aintzen utelako. Ze zuek espaldin bazen uten oin, espaldin bazen jazten hausartu edo nik uste dut azkenian historia bai naizta zati txiki bat izan, ezberdina izango zela. Ja, ni beira, ikustiakin jendiai askotan kantuak, gure kantuak lagundu dakiekela, komentatu izan du dute mezela, igual oso momentu txarrian, bitu kantu honek lagundu itontarako, edo, gaur egun mandekan, mezuak eta jasotzaitugu guzti horrekin, orduan, eske horrekin ja, edo momentu batean balio izan dula, parranda batean benga, aloloko dantzaiteko, edo aloloka, izan da jena, ze gozada. Bueno, hemen utziko dugu elkarrizketan zatia, eta oain bueltan jolasakin bueltatuko gabale. Bueno, oain jolasan zatia ingo dugu, eta jolasa izango da guk esango digula pertsona batzun ezaugarriak, eta zuk esan berko zu dien red flag edo green flag, bandera gorria edo bandera berdia. Vale. Zur pertsona baten gatikan... Ados? Puntuak iotzizkiona pertsona bat, puntuak jetxi. Vale. Komentatzen jogoga. Perfecto.
Vale, bueno, lehenengoa dakagu jarria Real Madridekoa izatea. A ber, Ados. hemen, a ber, gauza. Ui. A ber, osea, bihotzez mundu guztiai, a ber, ginen, landetxen gidoiak idazten, eta eske 50.000 jarri bertugu programa guztitako, orduan ez zizkigun okurritzen, eta hau jarri genuen. Tauxen. Mino, Oida, bueno, osea, batzuk dia honak, bestatzu dia... erdi kax- por osea, Vale. orduan, negez doa Ni, sotzea. nik etxean ditu dala hortxen futbol zaliak atope. Ba, joni hortan, bueno, ez naiz bat ere futbol zalia. Hola xen. Baina, ez naiz ez real zalia, ez atletik zalia, oso erekian, orduan, reala esan, Atletico Madrid. A ber, realan egila da, bueno, pues baditut, ba ez dakit, ba noski, pues, herrikoak dira, euskaldunak dira. Bion gaur egun nola, ekipo askotan dauden batin alemana, bestian italiarra, pues Madrid batian euskaldunak ere egon leizke, ez dakit badaude, no ez, baina bueno. Ezak dugu, mino, bai. Hoixen, orduan, bueno, ez daukat, ez titola iten. Osondo, ja, nik dazkat dantzan, hemendik musu bat nire dantzako mugi, dia erdia realekoak eta erdia atletikekoak, eta hor txibiltzeia taberniz ekipotakoan azen, eta, karo bai, deik ez. Nio, esan berda, oi hartzunen atletik zale asko daola. Bai, Osea, olarekoak Bai, dantzatu genuen agurra, elkarte bat sortu dute. Atletikekoek? Bai, bai. Ara. Bai, eta normalean, ez da, herri guztitan pasatzen, osea, Gipuzkoako herritan. Ja. Ja, ni hor, non bat zatu berbana esango nuke, pues ni oi hartzungo ekipokoa. Hor txantxak, herriko jendiki, Apa, oi hartzuke goxotasun hortan, opa. Jode bai, eta opa. Norbatxek esatez, Dena etxian gelditzen da. etxian dena. Dena ez dugu kontatuko, ez? Bueno, urrengua, a ver, iraide, tío. Asako pasa ginen, que son mierda, dira. A ber, bota. Urrengua, zunek egiten duena kritikatzea. Bai, zai da, leheno kamaratxan itzein dugunakin. Bai. Ba, ni behitu, da lehena itugeana komentatzen ere, eta da pixka bat, niretzat, hizkuntzak bizia izan berdun bezala, hau da, beste generazioetara iritsi alizateko, eta nahi, musika ere iruditzen zait, aldatzen jun berdula. Eta nahi xunek egiten duna, zate, jo, ze ondo, zertik azkenian, instrumentu bat beti tradizioan mantenduko bagenu seguraski hiltzen jungo litzakela iruditzen zait, zertik jende askorena agian ez litzake iritsiko. Orduan nahi hor, berritzaileak izatea gustatzen zait zentzu hortan. Osea, tradizio hor dago, eta nik txalokatzen dut, baina, bueno, uste dut gauza berria txertatzen jutia ere oso aberatsa dela. Negi iruditzen hau, bai. Torri nahi zunean. Negi iruditzen hau honekin, irratitan taola, kantak bai, pues, aspaldikoak taola, gelditzen diela. Ta, nik uste dut gaur egungo gazte dira, naiz da kanta horiek jakin, ez gala, errepresentatuak sentitzen musika horrengatik antzazkenian, gizarte aldatzen dijoa, garaiak bai ezberdinak dira, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela zunek iten duna, eta ez, pues, irratian kasuan, pues, igual jartze izutela, beti kanta igualak, Bai. Ai, hemendik, oi Zertu hartzen bai. erratira mezu bat, aurrekoan dantzatik eginen bueltatzen, amarterditan rola, eta tamborradako besti bat jarri zuten, hartzen irratia. Ala. Hau pa bi hartzen irratia, Gora bai, zuek. bai. Nik egia da pixkat horren inguruan, bueno, bai iruditzen zaitela ere lehengo kantuei, lehengo autorei, bueno, nik irakaskuntzan lan nahi dut, eta askotan gelditzen naiz jota mau, ze gutxi dakigun gure herriaren jatorrian inguruan, gure herrian, pues musika, bueno, ba, hainbat eta hainbat artista ez ditugula ezagutzen ere gaur egun. Orduan, bueno, nik hor kuku batzukitia eta Bai. horri pixkat Bai. heltzea ere oso aberatsa iruditzen zait. Hau da, bai, irratian tarteka, bueno, bai, osea, ondo dago atzea eta oso ondo do lehenokoak eta dena itea, minon, gaur egun igual, pues beti gelditzen gara askotan, lehenokoa, pues pixkat, uztartzea Osea, agian bai. bi gauzak ez Hoi da. da. Bueno, jarraituko dugu. bai, oida, esaten eske da. bestela ez da. Eske nazi xiltzen. Ai, hoxe, noire hor. Eske lehenon era alpargatak erori dia, bale? Ta guain, Ta guan. telefonua, barkatu.
Bale, zein zaten dugu. Nik uste puntuala nada. Bale, puntuala ez izatea. Hola. Jo, nikor... Eskerrik asko Maide. Nikor, a ber, ni naiz Txarra naz. oso puntuala. Bai. Beti izan Nere naiz. ekipokoa. Baina, a ber, izan naiz hain puntuala beti, pues igual lekutara iristen nintzela 10 minutu lehenago. Orduan, karo, iristen zena 10 minutu beranduo, janeon nerviotatik, baina nahi puntualidadia izugarri gustatzen zait. Eta hor, Hemen dakago zorrotza naiz. Parentesi artean iraide irakorri Eske, nahizu. Bota. Bai, Aklos eske, ondorioz. ni oso puntuala izatenaz normalian. Vale. Osea, beti daude espezioak, pues, ze gauza gertatzen malin bada. Beste bi aldiz Ni iritsi normalian, zela nil iraide baino lehenago. Bueno, bada ere. Bai. Ai, ui, Aurrekoan, gidoiak idaztea. ez, ni oinez, bai, zu iritsi zenean, ni ja oinez Ez, neon. keto ginen, Ui, liburutegiko ez. autobus paran, iraide plazantzon, tani hor txenean. Ez, aurreko, mezua erakutsiko, santzean, plazan gelditzen gata. Osa, ez dakiz, zer dutan plazan, tani, bale, ni plazara kabirian, totalke geho, goraka hastenaz, porque hau autobus paradantzon. Etzen izango berendu iritsi zela eta santzula autobus paradantzela. Ez, Ni gaina sartzen, Gurasoako galdetxa, jumertzuten gero. Bueno, ni jende hoi beti iristen dena 5-10 minutu berandu, 20 minuto. Noizi? Karla ginen ditu ginen, 20 minuto. Ba- Ta gaina, gaina, eske esaten du, Endotxa. guan bilen artik jarko izu. ordurako ez iristia, ez dela berandu, ez dela berandu iristia, dela impuntuala izatea. Hoi santzen unza, espaldi maza, terditan gelditu baldin maga, espaldi maza, terditan, oza, iristen baldin maza. A ber, oza, ni ta bi dantzako eta bost ensaiota dela- beti lehenago jutena. 5 minutu lehenago hornoz, ja alpargada jartzeko, aldatzeko. Bale, bino, horrek ez zukentzen santzen una, Porque la confianza da asko. Iraide. Zosan nahi du. Horratik iristen aberandu zuken iraide. Ez, ni de hecho behin beranduen itzen iristen, ta esan ostras, berandu, ni kriston preokupatua. Ni berandu gaitxiko nintzen. Horrekin, sai oso bat, imposibleko genduke. Bueno, eta... bueno, zago bat ona, ez? Bai, esan berko, ez? Ez que baitxo irakurrut. Ez que Alaitz lerrat. eta maiderren zuten jarraitzia. Hoi ona izangoa, ez? Bai, hoi kriston girin flaja da, oza, hoi... Bai. Niretzat poexa hundia. Bai. Aurreko urtian nire Spotify urroa poi ez zuek zineten top 1. Ara. Bai, Top dos rekopilazioa Janus egiten du, Lester. entzun juzuna bestiak eta taldianak, eta lista bat iteizu. Egitan? Bai. Bez, netza gauzoi dena berria dia. Joli. Ala. Ta listo, ez? Bai, Gauzat, tortilla patata tipularekin dakagu gidoi guztitan idatzia. Tortilla patata. Neri tipula gabe gustatzen hau. tipulakin. Nei tipulakin. Ez que, A ber, aldut jan tipulakin. Nino nahiago dut. Bino, eske tipula gabe oso... ai ama, ez que gutzat tortilla patata da, nik dakat lagun talde bat, Bai. eta tortilla patata dugu jarrita whatsappian. Ai. Bueno, ezakit nola guzen denbora aldetikan. Jarraitzen dugu? Erki aiga. 10 minutu. Bale, orduan ja bukaerara pasako ga. Aber, karabatzia utzi berdigun. No, anekdota txiki Bai. bat kontatuko... Jo, haitu naiz, pentsatzen zertik egia da, bitu. Jo, anekdota pila bat minon. Batola, jo, gustatu zitzaidana pila bat, irakaskuntzan ibiltzen naiz, baina urte pare bat inditut urgentzitan lanian. Eta bat etorri zan, izugarrizko buruko minekin, bueno, zegoen gaizki, eta bueno, bere onduan, bla, ez dakize, bakizergoan, hau ingoizue, ez dakize, eta batian, bueno, sartu zioten, eta ja pixka bat lasaitu zan, eta lasaitu zanean esateit, ai ama, bueno, gaztelera santzia, euskera esango, ezin de sinistu, karo eskenik, hainitzan ametxetan, alaitz eta maider zaten unui abotxe hau, alaitz eta maider, ta zuzea! Ai, ama! Ta zuzea! Ba, izan zen oso polita. Bai. Ja. Osa, jendeak haotxean gatike bai ezagutze izuela. Bai. Pasa izan zait bodega batea deitu, bodegara, Ostra, pentsa. ja.
Eta esan, jo, txanda hartzeko deitzen de, jungo geha 10, aber badukazuen lekua, eta esate, jo, ez dago lekua miozu, alaitze do maidertzea, ez da? Oi, bai, abotxagatik. Ala, Bai, ja. Oso polita, oske. Ja, Gauzoi bai, dia eske halako esatezu, gauzak. bai. Bueno, gaurkoz bukaera emango jau gure saioai, goatu urrengo igandian berriro egongo gehala hemen, Orgasmon YouTubeko kanalian, eta Oihartzun irratian oraindik ez dakigu, minio seguru baietz konfiatzen dugu. Urrengo arte, aio! Aio. Aio.